Katamaren eriotrantzeko larrialdiari egotzizkion arrotzak, ate nagusiko hotzak. Umaldi ugariagoa zuen, esan nion, 5 pasei katakume bai behintzat. Ik baekien ate hotzak katuaren atzaparkadenak zirela ez da, nik harritu nintzaion, errugabearena eginez. Zertan jarri behar dut nik zalantzan zuri norbait ate joka iruditu izana? Pausa egin nuen, hitzak ondo hautatzeko. Bakoitzaren izuak bere trosta berezia izan ohi du. Katama horri esker, jakin dut zurea eta nirea ez direla legamia beraz oretuak. Mus desatan, zarkiok zar deuskiti, zarkiok zor nezakildi, hasi zen biraoka begiak zabaiarantz. Barre batean hartu nuen antzinako madarikazioa. Arrotzaren espainetan aurrele bat zirudien, begizko eragin nahi zidaten hitz beldulgarriak baino. Etxera itzuli ginenean, oraingoan ni arrotzaren atzetik, beirateko burezurrari begiratu nion. Masailezurra mugitzen zitzaiola iruditu zitzaidan. Irudipen asaldagarria, burezurra gu bitakoren batean pentsura barrezka lehertzen ari zela onartu beste erremediorik ez nuen eta. Bat-batean irori bazen izuaren mende, bat-batean berreskuratu nahi izan zuen kemena ere. Berriro areto nagusian, 2 zaldiren liburua airean dantzatu, nire begietaraino inguratu eta gero patrikan gorde zuen.